Bilboko Euskadi Irratiaren etxean Astrid Ulnos, Astrid egunon. Egunon. Zer modu zaude? Bueno, pizkat urduri, egia esan, baina ondo. Lehen aldia duzu irratian? Bai, lehenengo aldia. Eta gainera oso zurea den gai baten inguruan hitz egitera zatoz. Hori da. Zer moduz dago zure umetxoa? Oso ondo dago, bai. Hori bai dela loteria. Tokatu zitzaigun orain dela 20 hilabete, bai. Oso ondo dago. Así que, bai. 20 hilabete. Hori da. Ume goiztiarra da zuen aurra? Oso goiztiarra gainera, bai. Txikitxoa jaio san, 26 asterekin. Oso goiztiarra, bai. Prisa zeukan edo. Beitu gure historia gainera da, bueno, berezia. Finaletatik bueltan geunden, eta, bueno, pues, urak hautsi zitzaizkidan Espainia erdian, Palentzia ondoan geunden, eta, bueno, pues, arajun behar izan ginen, korrika, Larrialdetara, eta bai, bueno, panorama ezen oso ona, eta angeratu behar izan ginen 2 egun, eta bueno, gero ja eskatu gendun pues, basurtora etortzea, eta, bueno, han lasaiago, ja etxean, eta bueno, han eman nuen pues aste bat, gehiago, galdu nuen bebai gabarra, bizitza osoan itxaroten gabarra ikusteko, eta beitu, galdu nuen ospitalean nengoen, baina, bueno, gero ja txikitxoa jaio zen Larrialdeko zesaria egin behar izan zidaten, eta bueno, pues etorri izan, 26 asterekin, eta 600 eta piko gramoekin, txuletita bat, bai. 20 hilabete atzera eginda, esan duzu, Atletikek Sevillan, Mallorcaren kontra, irabazitako kopako finala ikustetik zetozen autoz, eta azaldutakoa, autoan bertan, autopilaketan zeundela, urpultxa apurtu, Palentzia inguruan, eta espero gabe izan zen noski, erabat, basurtuko erietxera iritsi zinen, eta lortu zenuten erditzea geratzea, baina 2 aste besterik ez? 26 asterekin jaio zen, premiazko zesarea bat eginda. Pentsatzen dugu oso kezkatuta eta beldurtuta iritsiko zinetela erditze puntu horretara, premiazko zesareak ez du lasaitasun handia ematen, nola oraitzen duzu egoera hura? Pues badela oso gogorra. Egia da daukazulan sok emozional bat, ze geratzen zara, klaro, zuk ez zenuen espero, bapez, gero ematen dizute egia da superondo egon ginela basurton, lasai, bueno, edan aterako dela ondo, garrantzitsuena da beti gogoratzen dut, pues hori mediku batek esaten zigula. Lasai, gauza da ez pues egotea korrika, bueno, pues justo korrika, dana izan zen korrika, eta gogoratzen dut, pues pelikula baten bezala, osea, pasioetatik korrika, zesaria ni ez nintzen ezertaz enteratzen, nik ez dut esaten erditu nuenik, baizik eta, bueno, nirea izan zala ebakuntza bat, bueno, pues izan zen dana ni lo, eta bueno, pues ekarri zuten umetxoa mundura, ni beste leku batean egon nintzen, aita ikusi zuen, bueno, pues con sekito osoa, no? Pues mediko guztiak, umetxoa sartuta inkubadora batean. Orduan bai dela, pues bueno, egia da ez da buruan daukasuna, espero zenuen erditzea ez da. Orduan bai dela, bueno, pues sok bat eta gero landu behar duzu, pues dolu hori ez da. Osea, ni beti kontatzen dut historia, orain dela asko ama izan zen andra bat, sindrome Down ume bat izan zuen, eta beti bera kontatzen du historio bat, ez da? Ongietorri Holandara deitzen du, eta da, pues bueno, zuk bizitza osoa ematen duzu, pues bidai bai prestatzen, ez da? Batez be, bueno, pues ama izan nahi baldin baduzu, pues buruan daukazu beti, no? Saltzen zitzaigun amatasun hori, pues Italiara bidaia antolatuko dut, zelan izango den. Eta, bueno, pues gauzak aldatzen dira, eta batean agertzen zara Holandan, ez da? Eta, bueno, pues inguruko guztiak dauz Italiara bidaiatzen, dana da Italiari buruzko normaltasun hori kontatzea eta, bueno, pues zuk behar duzu denbora ulertzeko, ze bueno, pues ez da espero zenuena, egia da gero ikusten duzula, pues ez dela haintzarra izan, baina, bueno, pues gogorra da, ez da arrasa izan, ez? Noiz ikusi zenuen aurra lehen aldiz? Pues beitu hau gogorra da. Orain esan aldute malkoak erori gabe. Pues erditzea, bueno, edo ebakuntza izan zen aprilaren 20an, eta gabean, bueno, bikotea jun zen ikustera, ni geratu nintzen logelan, ze, bueno, pues claro, flojitan nengoen, eta hurrengo gunean esan zidan, bueno, pues bagoa zumea ikustera. Eta, pues nik esan nion. Ez nengoen pres, orain pentsatzen dut, eta zelan egongo nintzen ni hori esateko, ez da? Baina kostatu zitzaidan, eta ni hasieran
pues ez nengoen pres. Gero arratsaldez ja bai jatzen urrengo egunean ikusi nuen, baina lehenengo zera zen ez nengoela pres ikusteko. Eta lehenengo aldia, bueno, pues joaten zara, claro, oso gogorra da, ez hauz pres, ez dugu ikusi inoiz alako uzi edo ziun, ez da? Eta dana da, pues bueno, pues inkubadoras beteta, isiltasuna, pitidoak, eta bueno, pues han ikusten duzu, pues zagutxu bat, kables beteta, pitidoak, eta bueno, pues esaten dizute hori zure alaba dala. Orduan, bueno, pues bai dela, gogorra. Maitasuna, beldurra, errua, zenbat sentimendu nasketa une horretan? Hori guztiak. Ez egia da, hasieran erruduna sentitzen zara, pentsatzen duzu, pues, zer egin dut nik, zer, pues, gainera jendeak esaten dizu, hombre, eske jun zara bidai batera, nola burratzen zaizu, pues, vale, flagelatzen zara, beldurra, ze, claro, egia da, pues, 26 aste oso gutxi dela, bai dela goztait hartzun, bueno, pues, nahiko kaineroa, eta, bueno, pues, zalantzakea aterako den aurrera, ez, pues, eske gogorra, lehenengo egunak gogorrak dira. Bai, pues denetarik pentsatzen duzu. Prozesua ez da erraza, ez. Eta zenbat denbora egin zuen umeak inkubagailuan eta basurton ingresatuta? Pues egon gara 4 hilabete. 4 hilabete. Bai. Egia da joan behar izan ginela gurutzetara, ze, bueno, pues arazoren bat izan zuen eta, bueno, pues agian ebakuntza egitekotan geunden, eta, bueno, azkenean dana bakarrik izan zen bizitas, ezagutzera gurutzeta, baina 4 hilabete pues bai direla egunak, ez da, egunak eta gabak, eta batez be, pues oso gogorra da bai joatea ospitaletik umeri gabe, ustean, zauz denbora osoan pues, mobilaren menpe, bueno, pues, deitzen dizute, zeo zer baldin ez badoa ondo, pues, deitzen dizute, orduan, pues, jasotzen duzunean dei bat, zauz, alerta, egia da, 4 hilabete, bueno, igual 4 ez, baina lehenengo 3 bai izan zirela, pues alerta egoteko modukoak. Zu psikologoa zara, formazioz. Bai. Lanbidez, behar berezia dituzten umen hezitzailea ere bai. Unelatz horietan, noren laguntza eskertuko zenuken zuk, zure esperientzen oinarrituta? Ez dakit ezaren falta sumatu ote zenuen? Pues, egia da, bueno, pues egoera horretan lagunak dira oso garrantzitsuak, hango pertsonala, egia da, pues, basurtuko medikuak, erizainak, pues, zure familia bihurtzen dira, egia da, pues, ematen dituzulan ez dakizen bat ordu. Egia da geneukala aukera, bueno, pues, laguntza psikologikoa jasotzeko, baina pues, guk ez genuen erabili, agian behar bai, ez dakit, baina, bueno, momentu horretan, baina ni gogoratzen dut, pues, adibidez, hurbildu zirela familia, guraso batzuk hori argazki bere alaba baten argazkia ustera, 9 urteko umetxoa zan, eta gogoratzen dugu ikustea argazki hori pues, izan zala como itxaropen izpi bat, ez da? Pues, behitu, gure alabaren, bai, pues, aste, uste dute, 27 asterekin jaio zala, hori eta, bueno, pues, hori bai izan zala laguntza. Orduan, pues, pentsatzen dut, eta horrezagatik sortu, bueno, zabaldu dugu APREM Euskadi, pues, laguntzeko beste familiak. Nik uste dut oso garrantzitsua dela bide hori pasatutako jendea ikustea edo laguntzea, edo behintzat pues, aukera dagoela edo itxaropena, edo, bueno, pues, berdin gaudela, ni beti esaten du, zure zaurian nirea da, egia da, eta besti hori pues, laguntzen du lertzeko. Pues, nik sentitzen duzuna, nik bebai, batzutan oso ez dago ondo ikusita, adibidez, nik kostatu zitzaidan asko ikustea gero beste emakume bat aurdun, edo norbaitek esaten baldin ba zuen, pues aurdun nago, pues, postea, pues, bueno, ondinoan neukan, orduan batzutan hori esatea ez da polita, eta ez da jendeak ez du lertzen, venga, pues, dana atera da ondo, baina, bueno, barrutik daukagun guztia, pues, bueno, pues, onartu behar dugu eta trantzitatu behar dugu. Aipatu duzun hori datuz azal liteke, ara zer dioten datuek, aurren 7% inguru jaiotzen dela, garaia baino lehen, basurton adibidez, urtean, neonatologiako zainketa berezietan, 350 haurtxo hartatzen dituzte, eta horitatik 130 goiztiarrak dira, beraz, zure larria jende askok bizi izaten du urtero, eta nabarmendu duzu, Estatu Espainiarrean badela, aur goiztiarren familientzat elkartea, APREM, eta zuek elkarte horren Euskadiko ordezkaritza ireki dizuela, eta ari zaretela jendeari laguntzeko ahalegin horretan, eta adibide bat aipa nahi genuke zurekin, basurtuko erietxean aur goiztiarren amei
eguneroko gida bat ematen lortu duzue? Bueno, ez da gida, barkatu. Ni beti esaten dut, garrantzitsuena ez dela zer gertatzen zaizuna, baizik eta zer egiten duzun gertatzen zaizun horrekin, ezta? Eta nire kasuan, bueno, pues zerbait egin behar nuela, argi neukan, pues beti esaten dugu, pues igual familia bat lagundu baldin badugu, pues ja nahiko, no? Merezi du. Orduan, prozesu hori komentatu duguna, oso gogorra da, emozioen kudeaketa ez da erraza, eta nik uste dut, bueno, pues idazteak laguntzen duela hori guztia ordenatzeko, kanporatzeko, no? Oso terapeutikoa dela idaztea. Eta han murgilduta, pues ez duzu igual unmetxo, tartetxo bat aurkitzen idazteko, edo esaten dizute argazkiak atera behar dituzula, baina gogorra da beba ikustea argazki horiek, bueno, baina azke hori da zure historia. Orduan, pues bai pentsatu genuela, pues ondo legoke pues izatea pues pasaporte edo diarioren bat, edo bueno, egunerokotasun gertatzen zaizuna, pues han plasmatuta izatea. Niri bai gustatuko litzaidake izatea orain bizi izan dudana, maitasuna, indarra, bajoiak, erresilientzia guztian izatea, segure historioa da, eta bueno, pues igual 5 urte barru kontatzeko umetxoari eta ez egotekoan pentsatzen zelan sentitzen nintzen. Orduan, bueno, da bakarrik, bueno, pues gida bat, baina espazio bat izateko, kontatzeko edo bolkatzeko sentimentuak, emozioak. Eta izateko, bueno, pues liburuzka batean. Zaintza eta ardura handiagoa behar izaten dute haur goiztiarrek, adibidez, haur horietako batzuk eskolara ez da komeni eramatea. Zer gehiago izan behar duzue kontuan, haur goiztiarren gurasoek? Bueno, hasieran eta egia da jartzen dutela nahiko alarmistak horrekin, bueno, pues zaindu behar dituzu ingurua, egia da, segun nola ateratzen den umea, ze batzuk ateratzen dira oxigenoarekin, beste arazo batzuekin, baina, bueno, pues, kontuz ibili behar gara, batez be, bueno, pues, virusekin, ze aukera daukagu, bueno, pues, zerbait hartzen baldin badute, pues, komplikatzeko eta berriro ingresu bat izateko. Hori dela eta daukagu, eta baitu, horri buruz bai dela garrantzitsua hitz egitean uste dut, kume, baimen bat, binbizia edo beste gaixotasun larriak dituzten aurren familiek daukagun baimena, eta egia da pues, barne dagoela gure goera, pues, daukagu aukera etxean egoteko haiekin. Pues, oso txikiak dira, adibidez nire umetxoa oso txikia da, ondino, eskolara joateko virus bat hartu aldu, eta bueno, pues, komplikatu alzaigu egoera. Gero daukagu terapia, gero daukagu arreta goiztiarra, jarraipen medikoak, ze hasieran, pues, daukagu kardiologia, neurologia, vamos, denetari daukagu orduan, agenda beteta daukagu, bueno, pues horren gainean, orduan bai dela garrantzitsua haiekin egoteko, eta bueno, pues eskertzen da baimen hau, eta egia da ez dela oso ezaguna. Nik ezagutzen, bueno, pues lanagatik ezagutzen ditut familiak, pues jaso ez dutenik informazio hau, eta bueno, pues eskertzen dut beitu utzune hau, pues zabaltzeko, jakiteko gure eskubidea dela, eta bueno, pues egoera kainero batzuk bada hau sortik, eta bueno, pues badaukagula aukera. Egunen batean kontatuko diozu zure urtsuari bere jaiotza etzela irudikatu bezalakoa izan. Bai. Eta esango diozu orduan erabaki zenuela egoera berean zeuden beste ama eta guraso batzuei laguntzea. Egoera latzetatik jaiotzen dira askotan, ez? Ekimen interesgarriak. Bai, bueno, batez be, pues, orain dela gutxi sortu da edo hasi gara Apren Euskadiarekin, baina, bueno, pues, batez be garrantzitsuena da uste dut sarea sortzea, eta bagoaz gehitzen familiak sare horretara, gero eta gehiago gara, bagoaz formatzen, bueno, pues, egiten ditugu formazioak hilabetero edo, baina aitzakia, komatxon artean da formakuntza, azkenean da elkartzea, komentatzea, gure beldurra, gure, bueno, pues, joatea emozioak, gero harrera egitea beste familia, bueno, pues, badoaz gehitzen, eta bueno, pues, nik uste dut sortzen ari garena, pues, polita dala, eta bueno, pues, nik uste garrantzitsua dala, pues hori,
zuk ez duzu aukeratzen gertatzen zaizuna, baina bueno, bai zer egiten duzun horrekin eta hau ez duzu aukeratzen, baina nik uste inork ez luke bakarrik ibili behar bide hau. Horretarako gaude, hori da garrantzitsuena. Ba, Astrid Ulnos, bejonde izuela, Mila esker. Eta eskerrik asko, zure testigantza geurean partekatzegatik. Agur, bai.